Bueno, arratsaldeon guztioi, eta lehenik eta behin eskerrik asko etortzeagatik. Zerako gozada horrela ikustea Andra Mari Aretoa. Eta besterik gabe, sarreratxo hau egin izan dut orain arte egin ditugun solasaldi guztietan, eta, bueno, pixka bat azaltzea nondik datorren solasaldi musikatuena, gure intentzio izan da pixka bat lotzea guretzako bi oinarri edo oinarrizko bi gauza direnak euskera eta musika. Eta pixka bat horrekin lotuta eta bueno, kulturak duen garrantziari, benetako garrantzi hori emateko, hasi ginen pixka solasaldi musikatu hauekin eta bueno, plazer izugarria izaten ari da, bueno, etortzen ari den jendeagatik eta bueno, horrelako aukera edukitzeagatik. Eta besterik gabe, bueno, hasteko, ez dute aurkezpenik behar, baina, bueno, txalo bero bat. Atxaldeon, Araia. Pixkat kontatzea, bueno, solasaldi musikatuak batzuk berria zaite, beste batzuek ja errepikatu duzue askotan. Eta ez da betiko kontzertu bat, baizik eta elkarrizketa da, eta tartean abestiak izango dira, gainera gaur, hainbat modutan ikusiko duzue, nola jo, nola egin, nola konposa, eta nola ikus daitezken abesti asko. Orduan besterik gabe, argitze aldera. Eta, bueno, hasteko, bikote, hastapenetatik hasiko gara, edo hasieretatik. Karo, gaur egun, Beñat eta Gari nork ez ditu ezagutzen, ez? Bueno, argi dago, ez? Baina bazen duela ia urte asko, errotalden bazen mutiko bat, orduak ematen zituena bateriari egurra ematen edo? Bai, errotalde da gure auzoa, unain ere auzokidea zen. Eta nik referente bezala neuzkan beste talde bat zegoena errotalden ere bai. Hor beste garaje batean saiatzen zutenak. Los Bombas, por aquel entonces. Eta holaxe bai, pasaitu bordu batzuk. Eta txikitako beste zure txikitako lagun bat ere, ikusi genuen hasieratik gitarra astintzeko era berezi bat zuena. Ze oroitzapen dituzue, atzera joan da? Niri etortzen zait, larun bat goizak, bizikleta hartu, gitarra igual gainean jarri eta egili horrera igo. Eta ensaio, larun bat goizak, izaten ziren igual ensaio egunak, bestela gurasoekin ere, kotxea igual neguan edo, kotxez beraiekin jutea, hotza, beroa, ensaiiko, sin más, de puta madre. Pixka batzuek ere ikusteko beraik nondik datozen, asko edo batzuek jakingo duzue, baina beste batzuek ez. Eta bueno, egin dugu pixka bat hemerotekara familiako hemerotekara ere jo behar izan dugu, eta joko dugu 2008ra, ikusteko zeintzuk izan ziren beraien bien hasierak. Arrizalan, lehenengo kontzertua. Arrizalako. Hor ikusi dezakezu 2008ko hasiera hori Arrizalako jaietan, Zorne izena zuen, bereien talde horrek. Hor esan duzue larun bat goizetan ensaiatzera joateko hori, hor zer da etorkizu egurura? Ensaio asko baino, kalidade eskasa, baina bueno. Horrela zuen burua ikustean zer? Ni nahiko atitude politakin agertzen naiz, nik uste ya teo buena facha, no? Aita. Claro, abeslaria izatea garai hortan zaiagoa zen, porque, claro, zu ampliai volumena igo y que el cantante que se joda. Zu astintzen zenun gitarra,
Karo, hor nik ez nuen abestu, eta bestea zen pizkat zaiena, zu gitarra, zu abestu, ez? Edo, jo que se. Ordu, bueno, bateria, gitarra, igual errezena ziren hor. Bai, hori izan zen pixka gure denbora pasa. Osea, gu ez gara joan futbolera, bueno, pelotak genuen, baina txiki-txikitan, baina gaztetan ez dugu horla beste, hau izan da gure hobia, eta hor ematen genituen arratsaldeak, hori asteburuak. Handik, bueno, urte batzuetara, hemengo punkarra, edo horko punkarra hoiek, Iker, Opium taldea, ez dakit ezagutuko duzuen, hori izan zen zuen urrengo pausua. Eta hor, bueno, nik edo nire ikuspuntutik esan behar dut, ez dakit zuek inkorsienteki edo, zenbat urte zen dituzten hor? Diskoa guk grabatu 2013, ez? Grabatu genuen eta guk genituen 15 eta 16 urte. Hori da, 2013an bigarren diska, hau diskoa da bigarren diskoa ja. Bai. Eta 2013 horretan, gaur egun igual ez da guain arraro egiten, baina nik edo pixka bat zuen pues hori biografiara jo nuenean, horrelako adinarekin edo, ez, 15, 16 urtekin, bazegoen inkorsienteki igual behar bada, baina Euskal Herrira berria zen zerbait ekartzeko. Momentu horretan, bueno, askok igual, bueno, batzuk gogoratuko dute, beste batzuek ez, baina ezen hain ohikoa egiten zenuten hori. Eske guk punka egin genuen 12rekin eta 14rekin ja aspertu. Eta pues beste zerbaiti eman genion. Eta horra dibidez Opiumen bai geneuzkan referentzia asko, pues Inglaterrako musika, elektronika pixka zegoena hor 2010 horretan bastante presente. Eta hor hasi zen pixka gure ordenadorearekin katxarreatzeko grin hori. Hor urte batzuk eman zen dituzten, eta gero ea, hau ondo dakidan edo ez, baina zuk garik kanpora joateko autua egin zenuen? Bai, Erasmus bat egin nuen, 20 urtekin, osea, ja karrera, osea, Opiunekin jarraitu genuen, ni lehenengo karrerako 2 urteak, eta hor ja egiten genituen kontzertuak, hori, osea, eta hori justo Erasmus ere urtebetekoa, eta gera bueltan, ziginen pizkat, baino ja denok ikusi genuen, ja, zela, ja, motivazioa pizkat, bueno, desberdina zela, ja. Bat, kapoan ikasi, ez da... Bai, da, pues, sin más. Eta bakoitzak bere bidea hartu zuen. Batek bidea hartu zuen. Hau, Beñatek hartu zuen bidea izan zen, imaginatu, eskorbutotik nora pasade tope. urte gutxian. Bide hori hartu zenuen, handik eta gutxira, 2015 inguruan. Bai, justo gari joan zenean hor Brasilera, bingenetan bingen abeslaria zen Opiunen, eta pues hori, ordenagailuarekin hasi ginen katxarreatzen hor 2010 hori, pues 15 horretan, pues oso asko entzuten zen EDMA, eta guri gustatzen zitzaigun, asko festivalak eta joatea, elektronika tal. Hor Beñate, bingenekin hasi zinen? Bini eta Benati. Bini eta Benati. YouTubeen, badaukazu ikuste. Eta gero, hortik pixka bat zure bidea ere hartu zenuen, eta...
Hau ere, bere beinaten hasiretako abestietako bat izan daike? Bai, hau da hor gordeta dauzkadan 100 proiektuetatik bat, hori da. Eta bitartean, zure bikote artistikoa Brasilean rapeatzen, edo zertan zebilen? Bez, rapeatzen ez. Ez, baino, bai, igual hasi nintzen ere rap mundutik asko edaten, asko entzuten. Goratzen dut 2015 entzun nuela, eta niretzako izan zen, Hold I Blink, Drake, artista orain, bueno, ez dakit ezagutzen duzuena, ez. Nahiko famatua da, Osa, ez da, no es nicho, no es underground, da oso famatua. Eta 2015 eta jazen trapa, ez da rapa, porque rap, niri musika rap, bueno, ez dut inoiz, baina trapan den hasi ziren beste soinu batzuk, elektronikoagoak, eta zen rapa, baino instrumentalak ere oso jantziak, eta hostia, eta hor jarri nuen fokoa, dije, hostia, esto está guapo. Eta gerora zentzu hartuko duena, baina bitartean Brasilgoa bueltatu zen, eta... Bideorik ez dago? Badago, bueno, badago ikusteko nahi badu norbaitek. Entzungo duzu, Txakurra zango dabil, noiz baita iziluko da. Telefonoaren txirriña. Abestia ezagutuko duzu, baina eta abeslaria gaur egun ere. Baina horri bilizinen urte batzuetan. Bai, 2 urte egin nituen. Gainera hori buran eukan 2 urte. Goitut 2 urte. Bai, eta oso ondo asko disfrutatu nuen, asko ikasi nuen. Eta musikatik lehenengo aldiz hasi nintzen txekeak kobratzen, jo que se. Eta zen musikara hurbiltzeko beste modu bat, ikasteko 5 ordu eszenatoki baten gainean, jotzea, konektatzea jendearekin, jendea nola mugitzen zen ikusten, asko ikasi nuen. Bai. Gerora ulertu daiteke pixka bat, zergatik atera zuten lehenengo diskoa folklore, izan daiteke bien arteko nasketa horrek ere baduelako zentzua. Baina, bueno, hortik ja, erabaki zenuten, esatea 2018 horrelakoa gara, somos así. Hor, bideak berriro elkartzea erabaki zenuten, eta zer, 2019 horta zer. Somos así gaur egun, denok ezagutuko dugu, baina zuek, suposatzen dut, garai hartan, atera zenutela, aber, ez? Bai eta ez. Bai, osea, guk gerera man ja denbora bat pixka saltxeatzen, de hecho, nigo horretzen ez Brasilen, zegoenean bera, egoten ginen bideo llamada batean Skypen, eta grabatzen gitarra, no seke, genuzkan hor demo batzuk ere bai, bera hasi zen rapeatzen pixka bat. Nik soinu txartel bat lortzeko, bueno, Brasilen egin bar nituenak flipaiz. Soinu txartela da hori gorria grabatzeko balio duena. Joan nintzen favela batera, que había un guitarrista que tenía una, bueno, horrean zebo, que dendetan ez zeuden, bueno, una flipas. Bai, eta hori, hasi ginen, pues, demo batzu geneuzkan, hasi ginen nire txan egiten genuen, hor baude nire beste bizilagun ondoan pegatuta bizi zirenak, eta horiek ja somos así, hor euskaten pesadillak, somos así leke. Piri. Eta hori, atera genuen, geneukan, pues hori, 2018 edo eginda, eta bai, esan genuen, venga, goazen ateratzera, baina pixka bat jantziko dugu dena, bideo politua, zerbait, pentsatuagoa, ja genera denbora bat bitaldi izan genituen, berberan egon zen, eta esan genuen, venga, goazen egitera zerbait pixka pentsatuagoa, eta bersi ondo egin behintzat. Eta egin genituen 5 abesti edo. Eta somos así izan zen kaleratzeko lehenengoa, baina ja 5 genituen grabatutak. Eta hasieratik ikusi baldin baduzue, bueno, hasieran beltza eta horiari, baina, bueno, eta ikusiko zen dituzten seguro bideo gehienak, baina irudiari, janskerari, ez bakarri musikari, egin duzue proiektu gaur egun, nik esan, bueno, esango nuke normalagoa iruditzen zaigula, bueno, kriston bideoklipak ikustea ez dakiz zer, baina nik gogoratzen dut 2018 horretan, edo bereek atera zuten horretan, ezela hain oikoa, ez? Igual Euskal Herrian ez, baina gu ja ikusten gonen hori bazela. Osea, egiteko modua hori zela edo bestela ez zela.
eta bainatek ere justo enpresa bat zeukan audiovisualetan, eta ja oso argi ikusi genuen horrela bidea hori zela. Osea, musika kaleratzeko ja dena YouTube garaian atera ginen gu, orain Spotify garaia da, edo TikTok garaia igual gehiago. Justo YouTuberekin hasi ginen, eta ja ikusi genuen hori zela bidea, zimaz. Ez genuen ezera asmatu ere, osea, baina ikusi genuen kanpotik hori zela ja bidea, eta orain ja oso argi dago, ez, baina. Eta euki genuen ere aurpegia ere, bueno, pues edo hori ateatzeko, ez? Osea, nik beti lehengusuak gogoratzen naiz, nola esan zian komentario bat, esaten zioten, bere lagunak esaten zioten, jo, ¿has visto lo que han sacado tu primo? Y así. Eta hori, pues, de estos quetes, pues no, normal, ¿no? Osea, ibilbidua ikusita ez da inarraroa somos así hori, no? Osea, que si pun, que si, osea, beste bat, osea, ez da, guretzako esen hain arraroa. Zimazen musika egiten jarraitzea, eta... Dupla, sortu zenuten, bikoa, parea, zer ematen dizu garik? Osea, zer ematen dizu beinatek? Ba, nik uste holan orokorrean nik egin nuen batxier artistikoa, eta berak egin zuen teknologikoa. Orduan, pues, argi dago bakoitza más o menos bere rola, ez? Kusi duzen non jarri den bata eta non jarri den bestea. Nik mikroa, no seke, como la paranoia, eta behinat da pixkat dena antontzen duena, eta pixkat. Eta gero rolak aldatzen ditugu, nahiko... Bai, baina hori da pixkat rol handienak, hori dira igual. Aldetuko nizun zuri zer ematen dizun garik, baina... Ezin da hobeto esplikatu, osea... Folklorearekin etorri zineten, eskema guztiak apurtzera, zirikatzera, eragitera, eta hor bere garaian diskuak eta disko garaia oraindik bazen, eta horko batean atera zineten zuek, eta... Argi geneukan CD bat ez geneulatera behar, nipa. Bueno, USB bat ere... Igual atea behar dugu, urrengoa CD-an iteko mela. Vinilo. Bueno, hor bere garaian esan zuten, hauek, disko bat ez dut zuetera, eta entzun duzen bezala, beinatek esan zuen, disko bat? Nipa. Baina, bueno, bere garaian bai izan zen ez Duplatxusaren historiarekin, ez? Oso ondo funtzionatu zuen, flipaz. Lehenengo azokara joan ginen, porque zuek azoka ez dakit kokatzen zuen burua, da azoka Durangon, eta jende guztia doa bere mierda saltzera, bere musika. Zut artista berri bat bezala, osea, es la puta jungla. Osea, hor dago, zetakekoa, Kriston Ilara, Izaro, bueno, bere garaian Gorka Urbizu, eta zuguten zara artista bezala, ni joaten nintzen ere olako ponentzia batzuetara, como a vender tu movida. Gun manager batekin geunden, y venga, Juan Bargara hor, como a vender la moto. Eta hemen, jarri barzara hemen, saltzera zure musika. Eta gu jarri genituen, como stand bat Duplatxusena, eta 500 Duplatxus edo saldu genituen. Hori lehenengo azoka izateko es una locura. Eta hori izan zen, ba hori, gu beti bakarrik musika egitearena, ba, nola ez garen hain onak musika egiten, hasi de, claro, letrak egiten, melodiak egiten, ba beti ba, bideoetan sartzen gara, nola atera musika, ba, egingo ditugu Duplatxusak, o joango gara buesaren ara eta grabatuko dugu, edo beti gaude como janzten gehiago, ba, ezkeran gure limitazioak, ba, gerian ez usteko. Horra azokan, badago anekdota bat ere bai, Opiunekin ja, joan ginen azokara. Joan ginen diskoak egin genituen eguzki liburu dendan, rollo top manta, eta joan ginen Durangora banatzera, estan guztietara, osea, nos putos krios hor... Bai. Baina, bueno, horrere ja mugitua ginen eta egiten genuen gurea. Bai. Folklore atera zenuten, ondoren ikusi zenuten mundua nahiko geldi, eta erabaki zenuten nahieran egitea. Guztiz askatu eta hautsi zen tabu kultural guztiak. Ebaristok bere garaian iraultzara egin zuen, baina zuek agureinen ere zarete... Motz, geratu? Asko esatea da igual. Ordura arte, nik behintzat daukadan percepzioa, gaur egun normaltzat ikusten dugula, baina 2018 baino lehen etorri zen, osea 2018tik aurrera etorritako guztia, ordura arte ez zegoen. Zuek kanpoan ikusiko zenuten, baina... Nola izan... Nahienanekin lortu zenuten gauza bat, nire ustez oso zaila dena. Eta da, palo guztiei eman, baina dupla izatea. Bueno.
hor daude, lehenengo diskoa da, lehenengo diskoetan beti daude akatsak eta... Baina bai, egin nuen folklore, zela kontzeptuala, zela folklore sartzea. Folklore gu geneukan gainera ideia oso on bat, residentzian egiteko, gero egin genuen tirikitrauki, osea, ja ideia hori bageneukan, eta genuen 5 kapitulu egin, serie oso bat, folklorea zean residentzia eta zeuden pertsona zaharra, como mundu normala eta sartzen ginen gu, como a menearlo, eskapatzen ziren, eta hor zen dantzagaua, sartzen zira diskoteka batean, ikusten dituen gazteak, beste movida batean zeudela, eta zen dela kapitulu bat, eta hori zen folklore, zen kontzeptua gero... Hori da, osea, negren egin abesti bakoitzeko, 5 abesti, kapitulo bat, baina bakarrik grabatuko nuen azkenean dantzagaua. Pandemia etorri zen ere, bitartean. Eta baina bai genukan hori, folklore izan zen dena, como oso pentsat, eta joango gara, eta folklore como sirikatu pizkat, roka egiten daudenei, no? Gamatu gehan da, ja, con puto rock, ez? Eta pizkat hori, eta reggaetoia, eta euskaraz, eta pizkat hori zen como kontzeptu hori. Eta nahieran gehiago izan zen, abestiak egin, disko batean, eta atera, sin más, nahieran, nahi duguna. Hori da pizkat desberdintasuna. Duela urte asko ere esaten zenuten. Amalgama esaten zuten duela urte pila bat, eta gaur egun palo guzti ematen diezue, bazuneten argi, badirudi duela asko zenukatela argi. Ondoren, Lagunak eta Ama, zuek bai Altagama, une gozotan zintxarrenetan ondoan izango nauzue benetan, larun bat eta astelehen goizetan berdin maite zaituztet benetan, ezagun izatera pasatuta ere ez duzue ahaztu nondik zatozten, eta argi geratzeko edo, de un pueblo llamado Agurain, da azken lana. Akronimoa zela Japonian konturatu zineten? Ez du eratzun behar. Misterioa, ez, pixkat misterioa, ez bestela dena zaten badin badugu ere. Azken lan horretan, 9 abesti extra, 8 extra, nada, bai. 8, bueno, 9, baina bat da audio bat. Vale, azken lan horretara joko dugu, entzungo zenuten ziur, baina gaurko hau ez. Hau da, biekin hitz egin nuen aber nola egingo genuen, solasaldia, esan, bueno, orain arte egin izan dugu, abestiak etorri izan direnek jo dute, akustikoan, eta kristonen bolaua sartu nien hori egiteko. Gu beti ezetz esaten dugu, ez ditugu berez akustikoak egiten, ez dakigulako, osea, ez dago... Eta guk horrela egiten dugu musika, osea, guk gure musika egiteko era, igual baina eta biok bai hartzen dugu gitarra bat, eta baina gero, eta nahi genuen esaten dugu, igual polita da erakustea, porque guk ez dugu gitarra eta hots bat, eta abesti bat egin, guk hau da gure egiteko era, eta igual aproposa ikusten genuen, zuek ere ulertzea eta ikustea nola, ez? Egiten genuen. Gero zerbait ere joko dugu, Lortu duzu duplaken saiatzea. Baina bai, ikusiko ditugu pixkate nola sortzen ditugun abestiak eta... Bueno, hau da, berez, osea, de un pueblo llamado Agurain azken diskoko, deskarte bat. Genozkan hainbat proiektu, bueno, horrekin genuen aukeraketa bat, eta joan ginen estudiora grabatzera 10 kantu. 10 eta mejunge hori. Baina, bueno, azkenean 2 horietatik 2 gelditu ziren kanpoan. Orain, disko fisikoa daukanak edo vinilo daukanak horietako bat sartu dugu diskoan, eta hau da, kanpoan gelditu zen bakarra. Osea, asko gelditu ziren lokalean, baina estudiora joan grabatu bukaeraraino, ez? Ikusi, osea, denbora asko inbertitu eta azkenean esan, ez doa diskora, osea, hau da, deskarte bat, eta batzuetan ere gauzaile pasatzen dira, eta, bueno, pues, ineditoan entzungo duzue abestia. Bueno, gaur primizian lehenengo abestia entzungo duzue. Osorik. Me gustas como gusta un rayito de sol en enero. Y aunque nos joda la distancia, follamos como un vis a vis cada vez que nos vemos. Me estoy ablandando por dentro, aunque me haga derogar por fuera. Es que llevo ya mucho tiempo con el corazón en la nevera.
Me estoy ablandando por dentro, aunque me haga derogar por fuera. Y es que llevo ya mucho tiempo pensando que me gustas. Me gustas. Me gustas. Me gustas. Y yo, que me paso media vida en la carretera, y que tengo un problemica pa' llenar la cartera. Quemaría todo mi dinero. Sureki negote agati gawero. Me gustas. Echo de menos tu cara, apoyada en mi almohada. Y hablamos, nos vemos, bebemos, lo hacemos, paramos, salimos, entramos, seguimos. Hor ja Manu Txau esan zuen, ja esetz. Ez da erraza, zuen gauza baterak ustea, eta zuek jo gabe egotea. 2020, bueno, ikusi duzu deskarteak ere existitzen direla, eta bueno, badodela abesti batzuk ez. Hori gauza da, batzutan lan handia egiten duzula, holako abesti bat, emate dituzu ordu asko, eta gu gure lanean gauza asko botatzea ditugula sakarrontzira, eta eren beldur hori kentzen duzula, hau sakarrontzira. Ez du ezertarako balio, sin más. Eta hori ere guk ikasi dugu hori egitera, eta askotan egiten dugu lan handia, bideoklipak ere atera gabe, dirua inbertitu eta, bueno, batzutan ez. Bai, kostatzen da erabaki hartzea, baina gero oso sano da, porque igual momentuan zaude oso obsesionatuta ez horrekin, abesti hau, egin bar dut, bukaeraraino ez dakiz zer, derentzun duzu handik hilabete batera eta zate dutzu, ostra, ze ondo egin genuen botatzen, porque, no sé, basta. Eta batzutan hau batek esaten zu, igual hori, eta hori ere zure egoarekin ere, ostia, zure bestia da, kriston mimoarekin egin duzu, eta gu gure artean ere, asko gure egoa, jo que sé, batzuetu, baina, eso es una mierda. Así, eta gu gure artean horrela hitz egiten dutu, eso no vale. Eta zu egon zara igual lau egun, y nada, escucha 20 segundos, nada, eso no vale. Baina, dices, pues no vale. Si dice Beñat que no vale, no vale. Baina hori ikastera, hostia, hori da como un punzadón, baina... Ez dago hirugarren bat esateko, bueno, a ver, zuri zer. Ez, baina igual erakuste diozu beste bati, no? Baina bere, osea, fidatzen gara bestearen iritziz, no? Hori ez du balio, pues ya está, ez du balio. Bideak gauza asko emango zizkizuen, eta horietatik bat, kriston kolaborazio pila egin dituzuela orain arte, Peio, Eskagitan, Sarazaia Tapia, Pantxozo, Raimundo, Isasakara, nogen. Jende, hasieran pentsazina izango zen, kolaboratu duzuen jende pila horrekin kolaboratzea, ez zer eman dizue horrek edo zer sentitzen duzue gaur egun, igual beste modu batean ikusten duzue, baina... Ez que bi gara, matrimonioa ireki behar da, bikotea ireki behar da, neskamotilak, bestela magia hori galtzen da ere. Gu bi garenez, ondo ikusten dugu jendearekin elkartu, eta ez bakarrik kolaborazioetan, baizik eta argiteknikariekin, bideo gintza egiten, osea, jo que se, o estilistak edo koloristas, jo que se, arreglistak, osea, bestela bi beti elgarrekin, no? Eta gauza bada zuek eskatzea beste norbaiti zuekin kolaboratzeko, baina Iker alderantzizko bidea hau ere polita da, ez? Zurekin ere kontatzea norbaitek polita izan behar du, ez? Hoidia Malux, Valentziako talde bat. Eta, bai, hor justo ez ginen elkartu gara, Valentziakoak, eta ingenuen pixka eta distantzia, eta, baina, bueno,
polita. Beti da polita jendearekin lan egitea, ez? Osea, eta berak esan duena guk aste oso ematen dugu hor lokalean biak elkarrekin, pues, encantados. Pasa dituzu ia urte batzuk, 7-8 urte, 7. Eta 30 ja beteta dituzu. 30. Baina ilusiorik galdu duzuela ezin esan, ez? Ez, nik esango nuke ez. Oraindik badugu eta denbora baterako oraindik badago ilusioa bestela, joder, ilusioa galtzen duzunean ja bizitzarekiko orokorrean, ez? Que movida. Jo behar dugu, ez? Bueno, vale, nengo bestia nola esaten da, zein da izan burua? Pizka da, bai, Zertiz? 30, bueno, 30 urte baino gehiago dituzuenok, jakingo duzu ez. Zer esan nahi duen? Gaude oso ohituta, gauza hauek. A ber, egia esan behar badut, benetan, bolada honetan nik sartu nituen, solasaldiena izan zen esan duz, a ber, bainat, 6 bat behar dut. Torriko zaete? Gu guztikoan, bueno, egingo dugu zerbait. Beraz eskerrik asko. Zerbait hori, ala. Etxe bat erosi du, baina ez da buruan neukana. 30 etorri dira, batean gure gana. Bikotearekin inertziaz, pozik gaude edo alako zeo zer. Eta nire gurasoen lagunen umea noizko. Ezan noiz bilakatu da edatea gure jobirik oikoena. Na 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 na. Ezan noiz bilakatu da edatea jobirik oikoena. Lanaz gustoko, baina zein godut bat. Ez dut arriskatu nahi, gauzak dauden bezala egonda. Aspertuta bizitzera kondenatua. Ez dut pozik egoteko, ez eraurkitu supermerkatuan. Inoiz galdetu alduzu, zure bizitza gustatzen alzaizu. Na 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 na. Nara, na, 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 na. Inoiz pentsatu alduzu, ilusioa non aldu zaizu. Inoiz pentsatu alduzu, inoiz pentsatu alduzu. Inoiz pentsatu alduzu, ilusioa non galdu zaizun. Inoiz galdetu alduzu, ilusioa non galdu zaizun. Inoiz galdetu alduzu, ilusioa non galdu zaizun. Inoiz galdetu alduzu, ilusioa non galdu zaizun. Yeah, yeah. Inoiz galdetu alduzu, ilusioa non galdu zaizun.
Ze sentitzen da jendeak zuen abestiak bere egiten dituenean? Ba hori igual... Kaldera zaila, Bai. Gauza, igual polinet... Oso, bai, polita da. Osea, nik uste hori dela... Komentatu duzuna, opion izan genuen, zorne... Hor bai pixkat geratu zitzaiguna zen, azkenean artea edo musika edo da, komunikatzeko balio du. Eta guk adibidez jotzen baldin badugu publikorik gabe, ez du inungo zentzurik, niretzako. Osea, zu musika bai egiten duzu zure zera asetzeko, baino ja abesti bat bukatu eta behar duzu jendearen feedbacka, behar duzu jendea, eta justo abestea edo dantzatzea, edo da justo como, la cúspide, osea, hori da helburua. Jendearen agitea, eta badago, ni ziur nago, igual abesti bat nirea, osea, igual batek egin du berea, eta ja da berea nirea baino gehiago, osea, bereak egin du, pues, bere haurtzaroarekin konektatzen duelako, eta hori da, nik uste hori da, ez, gorena jotzea. Entzun nizuen, batek bidali zizuela, zugandik iesi zuen abestia, entzun zuela Spotify, ez daki, zein bat aldiz urte batean, eta zuk ere igual letra zen nula gogoratzen, ez? Nire zaid ez da gustatzen abesti hori. Eta, soy artista enelista. Kaleratera naiz, eta maten dut turista. Gaur eguni, sare sozialetan, eta ez... Ibili barda, pixkat. Bai, zer remedio, ez? Bai, guri artista erabiltzen dugu pila bat, eske artista. Osea, eta guri esaten digutenean, artista, esaten dugu, kagoen dio, ez du. Ez que guretzako artista itzadak konotazio, ez? Bai, ez dauka, eta, osea, ondo, igual joaten gara kontzertu batetara, bueno, artistak hemendik. Como artista que eta guretzako un artista es un artista, o sea, artista da el de Zalduendo, un artista de, ¿sabes? Claro. Guretzako artista hitza da, o sea, ni mesedes artistas deitu, ¿sabes? Eta horregatik doa pixka eta besti hori bai. Jendeak, bueno, esan dizu eta berse sentitzen den jendeak bere egiten dituenan abestiak, eta ikusi izan baldin baituzu zuzenean, bai, baina iparralden zer gertatzen da zuekin? Iparraldean nik ezaituztet inoiz ikusi zuzenean han, baina ikusi izan ditudan irudietan, eta ikaragarria da nola hartzen zaituzten han, ez? Bai, a ber, gurekin eta denekin, daukate musika bizitzeko beste erabat. Eta bai, osea, espresioagoak, askoz gehiago kantatzen dute, fuerteago, gehiago saltatzen dute, edaten dute ere bai, eta ez daukate edate oso honik, pues, batzuk jartzen dira bizka puruzkoago, bai, zoramenak izaten dira kontzertuak, eta, pues, adibidez, Janus Lesterren kontzertu bat ere oso potente izan daiteke, baina, ja, gu jartzen dugunen igual elektronika bat eta toda hostia, ba, flipas, ja, horre gertatzen da, edo zer gauza. Edo zer gauza, gozaltzera gonbidatu ere egiten zaituztela? Enekorekin, gainera. Bai, eske, bueno, iparralde bizitatu, osea, eske da beste hain gertu eta hain desberdina, baina hain euskera konetatzen gaitu, eta gauza batzuk elkarrekin ditu, beste batzuk ez, da raro, osea, da saia saltzeko, baina jumar zara joan eta bizi, ez, jo que se. Eta guretzako gusto konektatu dute duplarekin asko abesti pare bat viralizatu dira, incluso frantsesek ere da, osea, euskaldunak ez direnak ere gure abesti pare bat abesten dituzte, oza, gusto kontrasanak, eta igual egoaldean ez duen beste funtzionatu, eta handa himno bat. Eta ez dakit zergatik, eta jende frantsesak ere badaki, eta bai, eta nola kanpotik zoa zen ere, pues pizkatzea maz, no? Ez dakit. Hombre, polita da esan duzuna. Superpolita izan da hori. Ara joan alizatea eta hori guztia ezagutzea. Baina, bueno, oso adierazgarria esan duzuna, lotzen gaituena euskara dela, beraiekin. Bai, eta euskarari gabe hor geratzen zara, nik ez dakit frantzez, ezaiek ez dakit, aztena, un poquito, eta baino, bai, eta euskara da lotzen gaituena. Nor da duplaren rona?
Eta Coca-Cola besteak, ara nintzen betxaten nor da Coca-Cola. Coca-Cola. Bio nahi dugu izan rona, Coca-Cola, mierda. Segun eguna, ez? Bai. Ba, ronkola. Cambia. Geltokian elkarri agure esan bezain pronto Nire buruan sartzen zara Zurekin etozen probatzeko presnago Da hori ez da normala Gauzak ez ezkitin bestea sola Zurekin nagoenean asolas Se me pone cara tonto la isola Egun euritxu eta entzun ere guarda sola Hola mesedez hartzaitez kolan Tonteatzea ja ni me mola Zune derrona eta ni zure Coca-Cola Zurekin berdin zait Zerekin dena aldatu da batean Ezagutu zaitu danean Zurekin berdin zait Zerekin dena aldatu da batean Ezagutu zaitu danean Estribila animak izue, gero laguntzen bai guzue, elegante. Zure alboan, beti nabil tranquil Disfrutatzen nabil Ez dut beste batekin nahi Sexu brutala Dena ondo lehenengo egunetan bezala Azalaren kontra Ai ama, otra guarrada Gauzak ez ezkitin bestea sola Zurekin nagoenean solas Se me pone cara tonto Zurekin berdin zait Zerekin dena aldatu da batean Ezagutu zaitu danean Zurekin berdin zait Zerekin dena aldatu da batean Ezagutu zaitu danean Ni igual komunera noa, Zango dio behinati. Gero ni. Hauek beti eragiten eta zirikatzen, Bueno, ikusi dituzue bideo batzuk, lehenengo bideo hori, gero entzun duzue pixka bat zer egiten zuten duela urte desente, eta hasiratik edo opiumetik ikusten zen pazekin eta sampleekin eta ibiltzeko gogoa bazenutela. Horra hasi zen pixka bat elektronikaren edo, ez dakit deitu elektronika edo... Bai, a ber, guk heldu zen punto bat egiten genuela musika etxean. Ez geneukan ez da lokalik ensaiatzeko eta den egiten genuen ordenagailuan. Orduan soinu asko bai zirena ordenagailuko soinuak eta horregatik izan da gero pixka bat. A ber, gero influitzen dizutenean, adibidez, guri euki genuen sortea deitu zegoen enpresa batek pixka bat kontzertuak eta haiek lotze dizkigute, eta orduan ja lotu genuen lehenengo kontzertu eta nik ez neukan ez da bateriarik. Osea, eta horra ginen orduan bateria erosi, ez dakiz zer, ez genukan ez da kotxerik, joaten ginen Ford Focusean, pad batek ere bai okupatzen du, lautin baleko baino gutxiago, ez?
Eta, bueno, dena izan da pixkat horrela, prueba error, baina bai, padak ematen dizu joku hori, bai. Hasieratik bidean izan duzu lagun, bai? Bide lagunak, bai. Maitasun historio batean bezala, gari zuk bota zenion Juleni... Ba, Instagrametik ligatu genuen. Bai. Bueno. Horrek pixka bat bidea ere erraztu zizuen hasiera bai, a ber, hor asuntoa da ez, managerrak eta zer da hori, eta ez. Eta bai, azkenean da gure adineko pertsona bat, gure pedrada antzekoarekin, baino bera tolosarra, eta ja bazeukan ja ibibide bat, eta hasieran ba, ja jo genuen. Gu gure lehenengo kontzertura joan ginen, ja orain joaten garen moduan. Eta hori asko esatea da. Bai. Batez ere Araban, zaila da, porque hemen mugitzeko, ba, pues jo behar duzu, ba, jo que se, Zaldunoko jaietan, o egineko jaietan, o araieko jaietan jotzea, edo agureineko jaietan ja esun la hostia. Osea, talde hasi berri batentzat. Eta hor lehenengo kontzertuan, Gasteizko txosnetan, bigarrenak Ursalean, laguntzen du. Eta gaur egun, igual, ja dupla, pues ja aldia zu niri deitu, baina gu ja horrela ez, osea, asko konfiatzen dugu bere kriterioan, eta da duplako hirugarrena bera da, sin más. Garai hartan, bueno, hasieretan diot, ba, lokalean geldituko zineten, ensaia jo, baina ordutik gauzak asko aldatu dira, eta gaur egun, Beñatek esan duen moduan, etxean ere konposa dezake edonork, eta gaur pixka bat, hori beraiek bota zidaten proposamena edo, pixka erakutsiko dugu, beraiek, bueno, esan dute txarra dirla, baina ez da egia, igual gutxien saiatzen dutela izan leike, baina trebeak ere badira jotzen duten instrumentu horretan, baina oso trebeak dira konposatzen, badirudi edonork ere egin dezakela hori, eta ez da egia, baina behintzat baliabide horiek edonork eduki ditzake, eta pixkate azalduko digute, gaur egun, ikusteko zuek nola konposatzen den, pues adibidez tirikitaruki. Adibidez. Bai. Bale. Hori ikusiko dugu pixkat proiektua nola... Bueno, baino hemen, badauzkat, pare bat audio proiektua sortu baino lehen, ikusteko idea edo hasierako pedrada hori ez, nondik datorren inspirazioa. Entzungo ditugu hemen dira, mobileko notaseko 3 audio, sin más. Lehenengoa da, Hondarribin, horre justo gari zegoen entrevista bat egiten, eta ninegoen gitarrarekin ondoan, eta hori, ninegoen egun batzuk hor buklean akorde rueda bat, edo 4 akorderekin bueltaka, eta bueno, pues, hau izan zen, tirikitrauki hasi zen, audio honetan. Entzuten da hor gari de fondo elkarrizketa egiten. Vale. Bigarren audioa da, ja lehenengo tanteo egin nionean, letra pixkatekin eta da goizeko 12etan edo eguerdiko 12etan, oetik Altxaberritan, pixkat, aurreko gauean tirikitrauki pixkat egon zen, eta hor. Tirikitrauki ezin ez beti jaiki, behan dele ginen, zuetan tirikitrauki ezin ez beti jaiki, behan dele ginen, zuetan bueno, si más hor kafetxoarekin. Eta gero ja zehazten melodia hori pues pixka gehiago. Beste audio bat. Si más. Eta orain ikusiko dugu proiektuan. Jarriko dut hau pixka bat. Gaur egun gehiena mobilaren audioan grabatu eta aurrera, ez? Asko idei asko, etortzen zaizkizun asko. Nik ez. Baina, Zuk? Buruan, nik hemen goretze ditu, como dena atzean. Bai? Zai grabatzea eta... Eta letrak ere, porque behin borratu zitzaizkidan como nota guztia, como todas las notas, letra honak buruan dituzu. Las buenas rimas, kontzeptuak, asko egite ditut buruan.
Artistiko y tecnológico. Así de claro. Vale, bueno, jarriko dut abesti guztia eta joango gara pixkat ikusten pues, dauzkan pistak, bateria, bajoa, ze pista dauzkan, zein ez. Ezin naiz zoeti jaiki Tiriki trauki Ezin naiz zoeti jaiki Berandu ibilik ginen Vale, hemen, daukagu, hartu genuen bateria bat, hau kasu honetan ez dugu lapurtua da, hori da. YouTubetik lapurtu gauzak, neskabotila, lapurtu YouTubetik. Lapurtzea ondo dago. Copyright. Orduan, batxata bat, gu bezakegu hain. Tal cual. Guk ez daukaguen beste sabrosura jotzeko. Bajoa ere lapurtua da kasu honetan, baina guk ere jarri genion gure soinua eta bueno. Lapurtua esaten dugunean da, hartzen duzula soinua eta pixka ritmoa eta baina bueno, gero guk... Lapurtua. Vale. Eta gero instrumento aldetik, bueno, hemen dauka hau. Hori. Vale, hemen hori entzuten dituzue instrumento hauek, ez? Hau ez da lapurtua, cuidado. Eta hori, pues dago pista bat. Trompeta bat, osea, pixka bat, hori, trompetilla bat baino elektronikoa dena. Hemen Bini eta Benatiren garaiko soinuak. Eta gero txaranga. Eta hor, pues, denak batera sonatzen du. Vale, bueno, hemen gero estrofa, hautsa dauka gainetik, gero ikusiko ditugu hautsak pixka bat azkar. Gerrioko bat perurenaren pare Bainoa ikuskitako antiojo kendu gabe bazpare Tiriki trauki ezin naizoti jaiki ginen Gitarra batzuk ere grabatu genituen hemen. Edo lapurtuak dira. Grabatuta. Epa! Hori da, hor gitarrak. Eta hori da pixka dauzkan instrumentoak, osea, gero bakoitze igual errepikatzen dugu askotan, ez? Sonatzen baduzu instrumentoa jartzen baduzu 3 aldiz, sonatzen dugu askoz handiago eta politago. Honekin ikusiko dugu adibide azkar bat ora. Hori da gitarra bakarrik, baina gitarrari ere sartu diogu horrelako ahots bat, edo bueno... Bueno, kurioso iruditu zitzaigun, zuek ere edonork ordenagailu bat izan da eta programa bat izan da, ez? Badagoelako gaur egun non lapurtu. Eta ez, bueno, badelako gaur egun beste modu bat, horrela jende asko egiten. Jakin bar da lapurtzen, Hori da. Osea, bate du lapurtu saiatu zuek. Bai, gu bai izkigu trukoak eta ibiltzen dena esango izkigu, ez? Baina baude truko hon batzuk. Hasi saltxeatzen eta gero galdetu.
Eta horre ere ikusten da musikaria zaretela. Vale, azken abestiarekin bukatu baino lehen, gaur, esan dut, hauekin zer gehiago. Hauek nahi duten egiten dute, nik ere bai. Eta ekarri ditut izen batzuk. Zuen inguruan ibili diren eta dauden, eta, bueno, izenak, diskoren bat, libururen bat, eta pixkan nahi dut bada definitzea. Ezago nizuen hitz batean, baina nahi duzuena. Egingo duzuen nahi duzuena. Julen Caminos, beraien managerra. Puma. 21 Pilots. 21 Pilots da talde bat. Talde hon bat, eta referentzia zuzenekoentzako, bai. Mikel Irazoki? Kapo. Hoi da, bueno, gure azken diskoa ekoiztu duen berako tipo bat. 50 piko urte ditu, baino bere jarrera oso ona da. Beti dago ikasten, eta dago, no, hori, beti Bai, osea, ibiltzen da, pues egu ibiltzen garen bezala ordenagailuekin eta galdetzen digu, hori nola egin duzu, eta guk beraren gandik ere asko ikasten, ibiltzen da Miguel Boseren zuzenekoak eta zuzentzen, osea, un kapo. Eta eman digu disko honetan serenidadea, guk daukagun lokura hau ondo harrapatu digu, eta ondo ikusi du bere papera, eta kanpotik edo jakindu hartzen eta ematen behar genuena, eta oso gustora egin duguna. Kontatu esan, elkarren esan zuena, zuri. Nola esan zuen? Bai, hori, que chavales, cago en 10, ¿qué habilidad tenéis de rodearos de satélites, entre los cuales me incluyo? Va, hori. Bai. Julen de la Serna. El boss. Hasierako bideoak eta egiten. Bai, hori, inor zebilenean mundu honetan bera zebilen. Da bideoak egiten dituena, eta gurekin 16 urte genituenean, eta jari zen iruden proiektatzen gauzak, esikoromak, flepas. Bai, gure adineko tipo bat, azteizkoa. Eta opiunekin, osea, ez egintuen inork ezagutzen, eta eskain zegun bideoklip bat egitea, amalgama, lehen entzun dugu zatitxo bat. Baina, bueno, hasi ginen grabatu genuen, baina ez dugu ikusi. Eta hemendik bigarren abisua, Juleni, amalgama pa kuando. Bideo nahi dugu. Iker Pastor? Txalo eroa, Iker Pastorretzat, venga. Iker Pastor beste satelite bat da. Hori komentatuka beste satelite, hasieratik dabe. Hori, pedrada berdinarekin, gure pedrada berdinarekin, beste bat. Dela kuadri. Lehenengo kontzertutik eta kontzertu guztietan. Eta, bueno, kontzertuak ez diren askotan. Eta lehenengo bideoan, eta lehenengo maketetan, eta bai, bera, beti, hasieratik. Einaut Gaztainaga, soinu teknikaria? Egin dugu berarekin lan, bueno, lehenengo diskoa egin genuen berarekin, azken kanta elgarrekin ere berarekin egin dugu, eta oso profesional ona, oso ona, eta bai, beste, bida aurkitu dugun beste... Gazte bat, musikari profesionala, estudioa dauka, eta hori ikusten duzu musikari profesional bat. Bere estudioa dauka, bere ordutegia, gero rockeroa da, baina hori da... Soinuarekin jarraituta Aritzarregi? Beste profesional bat, beste oso on bat, bai. Bingen, Eneko, Jerai... Pues de la kuadri, ere gure pedrada antzekoa horra din hortan, hori, elkartu ginen pedrada antzekoa gero egia da, urteekin bakoitza bere pedradaekin jarraitzen du. Gaur egun ja ez daukagu, osea, ez gara ez dago goratzen. Elkarrekin gaudenean, a ber, zemoz gabiltzan, ez dakiz zer, baina ja dira lagunak, osea. Lagun hori. Baina bai, ere, hasieran justo orain Iker Pastor bezala, Egili Horrera da Arrizala joaten ginenean, gure unibertsuan zeuden, ez? Porque hortik kanpo jendeak ez zituen ezagutzen zure referentziak, zure taldeak, zure hitz egiteko, nik enekonekin hitz egiten dut, eta algara
Ditugu pasa 2 ordu hitz egiten eta gu bakarrik ulertu. Que si, no sé qué, referencia al disco del 76, de los Metallica, o sea, eta hori da gure unibertsoa eta beti izan dugu hori. Josetxo? Gaur egon naiz berarekin, orain, justo. Artista. Argazkilaria, bueno, beraiekin argazkilaria Artista. Artista ere, bai. Ez que gu, gaur justo egin duelako, me ha hecho una pirula de la hostia. Baina, bueno. Ez, ba hori. Ez que denak dira, pues, antzeko pedrada bat. Gure pedrada, hori. Arctic Monkeys? Ba, egon ginen beste gunean, 2013-tik ez dute disko on bat atera. Baina, Entzuten azkeneko bolora joan. una mierda. Baina, 4 disko oso on dituzte eta oso talde, ba, increíble, oso onak. D.A. Etxekoi? Txalo bero bat, etxeko eritzen. Eta... Araiako jaietan ez dakit pintxatzen duen, baino fitxajazo. Eta Mario Lezaun? Beste bat. Beste satelite bat. Oida, familiako beste lenguzu bat, osea... Ados. Bukatze aldera, gaurko gazteriak ez dakit txurs nor zan, eta beraientzako berbenak ez dakit hil diren, baina gaurko gazteriak badakin nortzu tiren dupla. Nahi gabe edo, erreferente ere bihurtzen ari zarete, naiz eta nahi ez izan. Olaiari esan nion, baina bueno, nire pedrada da. Beraik igual ez dutela ezagutzen, ez dute ezagutzen laboa, ez dute ezagutzen, bai? Bueno, folklorea. Baina beraientzako zuek zarete gaur egun folklorea. Bueno, ba, guri kaso asko ez egin, Egin, Aiton Amonei bai, gurasoi ere bai, baina... Zio zer esan bardu. Ez dakit nahi baduzu. Ez, nolabait ari zaretela... Baina folklorea esatea da... Pasaba, osea, hauek gurasoak izan bar dira, eta hauen semeak dupla entzuten baldin badute orduan bai, onartzen dut folklore izatea. Baina folkloreak behar du denborak esaten du zer den folklore. Eta gu momentuan gara momentuko talde bat, ez gara ezin gara. Espero, hauen seme alabak ere dupla igual, eta orduan ja, pues, ikusiko dugu. Ez dakit ondo esan dudan igual folklore ez, baina nahi eta edo nahi gabe zubilan hori ere egiten ari zaretela, behintzate referentziekin, eta igual beraien gana iristen ez diren mezu edo talde asko zuen bidez, ba, esan Tapia eta Leturia, esan Pantxo eta Peio, ez? Igual beraien kabuz ez luket ezagutuko, ez bada, bueno, gurasok ez badiete hori jartzen, eta zuen bidez ezagutzen ari dira, guretzako folklore izan direnak. Hor bai. Hori bai, unai. Txalo beratu nahi rentzatene, ka. Bueno, ba, besterik gabe, uste dut, azken abesti hau, La Pandilla Pecadoratik... Baina ona. Ez? Hemen daude ere, alzalete digo, ez dela. Hori izan zen hasierako, ez? Arra edo... Bai, diskoa bukatuta geneukan, abesti hau da fandango nasti, orain akaso gure abesti bueno, famatuena, edo bueno, bai, dena delakoa. Entzunena, eta bai, jendea asko gustatu zaio, eta hori. Eta izan zen, diskoaren lehenengoa, eta azkena bukatzen. Hor geneukan estruktura bat, era medio RKT, beste ritmo bat, esen reggaeton, bueno, kriston pedrada bat, beti bezala. Eta agureneko jaietan, eukego nuen La Pandilla Pecadora, que si mucho melendi, mucha rumba, mucho da, todo el rato, ez? Eta bukatu, eta behar genuen estribillo bat. Eta hartu genuen gitarra eta horrela atera zen. Pues, seguido. Rumbilla, baina rumba... como no muy buena, ¿sabes? Como rumba, bueno, rumbilla baino es flamenco, da rumbilla, pero macarrilla.
Eta hori da La Pandilla eta bai. Así que ez balitz La Pandilla pekadoraren gatik izango, entzungo genuke Fandango Nasty seguramente deskarte zela lehenengo abestia. Así que beste txalobero bat La Pandillaren txako, favorez. Bueno, Fandango Nasty. Venga, va. Macho, gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Macho, gaur nahi dut fandango. Ya, esa palmita no me jodas, no me jodas. Alice, Macho, gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Macho, gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Depositoa ezin bete, egunero lanean tatxidoa zarete. Dindon, llegó su paquete, beste txoio bat interneten. Burruka hontan iraungo dute, zuaitz ardazte zarete. Por los cojones lete, orain gazteriak izarren hautsa degradau piquete. Kupati tapete, azte bururo, gastando billete. Vámonos del lío chuti, salto ta jauzi. Macho, gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Macho, gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Mundua pikutara doa, ausi. Toda la peña tomando pastis. Gazteria ez dao happy, mama haine zon zazpi jauzi. Burruka hortan iraungo duten, zuaitz ardazte zarete. Kupati tapete, azte bururo, gastando billete. Vámonos del lío chuti, salto ta jauzi. Macho, gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Macho, gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Primo haini zon zazpi jauzi. Macho, gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Macho, gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Bueno, eskerrik asko etortzagatik, eskerrik asko Asparrengo udalari eta gurengo udalari hau, bueno, posible egiteagatik. Eta iraian ikusiko dugu elkar, iraia, urria, azaroa eta abenduan ere jarraituko dugu proiektu honekin, beraz, eskerrik asko zuei etortzagatik, eskerrik asko biei etortzagatik, eskerrik asko Beñat eta Iker movida guzti honetan laguntzeagatik, zenik ezingo nuke bestela guztia eraman, berek ondilako hau guztia montatzen, bueno, badaukalako tinglau ederra. Eta besterik gabe, segi dezagune euskal kulturaz gozatzen eta horrela aretoak ikusten.